Hona hemen Erdi-Ipurdi Sorgina eta Klaudia, bere erratza. Aspaldiko erretratua da. Aurrez aurre begiratuz gero, sorgin itxura ezin hobea zuela ikus dezakezue. Aurpegiko azalak intxaurruk batena zirudien, gogorra eta simurra. Larrua, gris horia, zuge begi distiratzuak eta hortzak urdin ilunak, tinta kolorekoak. Arretaz begiratuta, bere kapela hori beltza eta okertua ikus dezakezue. Baita, hilek izkurra zuela atzeman ere, kirtenik gabeko fregona bat zirudien. Eta eskuak, zer nolako atxapar ederrak, arrano batenak, ezbairik gabe. Bere soinekoa ere, zen nola nahikoa. Ez hori ze, sorgin denda famatu batekoa baitzen, iluna eta zapartzua, zirtzila eta narratza, ondoko modaren araberako adabakiez betea. Eta oinak, soinekoak eskaltzen dizkio, baina ziurazki ahatearenak bezalakoak izango zituen, askotan gertatzen zaie hori sorginei. Eta Klaudiari buruz, zer esan? Bada, bigarren eskuko sorgin erratza izateko ez zegoela bapere gaizki. Donostiatik Madrilera doan foke regazkina bezain zaratatzua eta gogorra zela. Inoiz ez zuela bere jabea erdibidean botata utzi, eta gainera nahiko puntuala zala. Bal dago gehiago eskatzerik erratzez galari bati? Ez dut uste. Aurkezpenak eginda goazen harira, gure sorgin honi gertatu zitzaiona kontatzera alegia.